Çocuk bakıştan almışsın.
sarbitzariaren gorpuari gizabidez lur ematerakoa zen honetan, egizuaren partidun zure aukeratuekin zeruko zubironean, eta bizitza honetako eriotza lokarrietatik eskatutan, emaiozu zure aurpegiaren aurrera agertzean, piztuera egunean. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen.
pentsatu behar dugu zerretan ezinbestekoa dugu jakitea gordean gure izaera nolakoa da eta gure izaera ezaugarri bat inor uka ezin duena da hilkorrakena da. Ez gaudela mundu honetan betiko. Ez gera da jaio sekulan ez hiltzeko, baizik eta leheneko erango tokatzen zaidudan pauso hori egitea. Baina aldi berean gure izaeraren beste ezaugarri bat horrekoa da. Ez gera da materia hutsa. Ez gera da mekanikari atomoz eta molekulaz osatutako organismo batzuk. Edo hezur eta argiz egindako gauza huts batzuk. Baizik eta badaukagu parte espiritual bat ere guregan. Gu ere, gorputza geratuko aldi berean ere, badego parte espiritual bat. Eta parte hori lehiko greziar filosofo zaharrek eta hori Jesus jaio aurretik anima nahi zioten. Gure anima, gure parte espiritual hori izen hori jarri izan zioten eta gero kristautasuna ere mundu berean aipatzen da. Eta beste filosofia eta erlijioetan ere bai. Ez gera da materia hutsa. Eta heriotzako momentuan hain zuzen ere gure gorputza bizirik gabe gelditzen da. Gure gorputza edo graustu edo bazkian sartu edo euskalo beste kulturetan beste kulturek ere egoten dira eta euskalo, baina gorputza desegitetan, uste du egitetan, baina animo ordea, gure parte espiritual ordea ez. Ez da bukatzen, ez da suntsitzen, baizik eta jakotuaren presentzia. Eta hor, Jesusek guri transmititu nahi izaten konfidentza da, ez dela aurkituko juez epailerik bat bizurra ematen diguna, gu kondenatzeko desiotan dagoena, baizik eta aurkituko dugula aita on bat, hartzai on bat, maite gaituena, barkatu nahi gaituena, eta betikeko zoriona eman nahi diguna. Hoxera, Jesusek guk garri ukitzea nahi duen gauz oso inportantea.
Egin dezagun otoitz, guztiok batean eliza osoaren ofaria jangoikori eskaintzerakoan. Jaingo honetu eta bizona salbatzeko. Begi honez, begira jauna, gure eskaintza honi. Austin, zure zerbitzaria, zure erreinuan sardadin, bere maitasun misterioan bat egiten gaituen zure semearekin. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituaren. Gora bihotzak. Alda eta ospak. Eskerrak handoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egokia bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztirun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera, guztien alde hilda, gu guztiok betirako hil ez daitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen dugula. bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zigoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok hortatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin ganizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazuen eta edan guztiok hortatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire hori barri. Zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez.
aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen zugu Kristoren gorputz odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin ditzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldu dauen zure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure ita santuarekin, Francisco gure hartzaiarekin, bere laguntzaileko Antoniorekin eta elizizon guztiekin bate. Gogoan izan jauna, mundu honetatik zure gana eraman duzu, Agustin zure zerbitzaria, eriotzean zure semearekin bat egin dena, iztueran ere berarekin bat izan dadila. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean, joan diren gure senideak eta hildako guztiak, argitzatzu zeure aurpegiaren argitan. Angoikoaren Ama Maria doatzuarekin, Senar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, eta gizaldi guztietan zure erdizkide izan diren santuekin, haiekin batean gore ez da itzagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. guztietatik emai guztu bakea gure egunotan. Zure errukiari eskertekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue bakea ekarri.
zorion suak jaunari nahi. Paulari nahi zinatu nire etxean zarteko baina sendatuko nahi.
bere parrokiaren izenean, bere adiskide eta familiko izenean, eskerrik asko gaur, hausokinen despetira honetara etortzeratik guztioi, berari azkenak gura egitea, bere gerturtasuna eta agertzera, eta jagoiku hori harinaren alde garrantzitsua ohitura dugu bezala, igandean ere etzi bere alde garrantzitsu dugu meza nagusia. Eta orain bukatu horretik, azken errespo osoa egin izan du.
vitam aeternam.